Eta apurtzu eta aprobetzatu igez, iruko izto inzala, emakumeen parte hartzie, bai gure dugu, aurton ba, bueno, zeu zer egin. Horretarako erabili dugu ziru gauze, iru simbolo, edo ez da zelan dintzu, bai, bueno. Hene hau zeta behin kartelan ikusi badu zuen, aurtengo kartelan agatzen diez, balantza adierazgarri bi. Batek adierazten da, hori igezko datuek, emakumearen datuek, parte hartzearenak, eta gizonenak. Gizonak egin da 87 eta emakumeak 77. Orduan beste balantza bat ipintzen dugu, aurtengo balantza, eta gure erronka, gure naize da, ba, orekatzi apurtzu betori, ba, parte hartzi, ezta? Hori izango zan,